Zarauzko garoa liburu dendan aurten jarri dugu proiektu bat martxan, helburu duena bi urtetik zazpi urte bitarteko aurrengan irakurzaletasuna bultzatzea, orduan egiten deguna da, hiero literatur kutxa ezberdinak sortzen ditugu, eta kutxa horren barruan joaten da album ilustratu bat, beti nobedade bat izaten da, eta Euskal Argitaletxe ezberdinenak, gero, gurasoei zuzendutako irakurketa gida bat bidaltzen dugu ere bai, jarraipen batzuekin irakurketan laguntzen dutenak. Hortaz aparte, liburuaren edukiari jarraituz, ba, bidaltzen ditugu eskulan, ariketa eta jolas ezberdinak umentzako, beti sorpresatxo bat edo beste ere bidaltzen dugu, eta guretzako horrela oso interesgarria dena, hilero, 6-7 minutuko historiak sortzen ditugu, liburuaren eduki antzekoa edo berdina dutenak, baino aparteko historia bada. Hoiek aurkitzen dira Spotify-n, eta esan deten bezala, bueno, 6-7 minutuko historiak dira, eta bi pertsonaje sortu ditugu horretarako, Aleix Kapitaina eta Marina Urpekaria, eta hotzak dira Iñaki Beraetxe eta Maider Gorostegi. Orduan, orain ekainean hasi ginen, eta azkenengo bidalketa egin dugu abenduan. Da arpidetza proiektu bat, dakagupaperezkoak.eus izeneko webgune bat, bertan arpidetza egin daiteke, eta etxeko txikienek hilero etxean jasotzen dute olako pizzakaxa bat. Arpidetza ez ezik, aukera dago ere oparia egiteko, izeba batek, iloba bati edo egin nahi badio, eta hori da, azkenean hilero etxean jasotzen dute olako pizzakaxa bat elementu ezberdinekin.